Hasiko datorren ostegunen 17, 18, 19 eta 20. Ostegunean, bostetan, zizeratutako egurraren inguruko erakusketaren inaugurazioa izango auzoko lokalean. Horrezan, barrion dazkola bi artista osonak, Martin Beramendi eta Jesus Vallejo, la mezio dula ikustezatik, da de obra baino oso politiek. Zazpitarritan, zizelatutako zizeladak motozerrarekin. Luis Eraso berastiarran eskutikan. Gero, zizelatutako egurraren sortio itea. Itxeunen egurra bat, itxein da sorteoa. Zazpitarritan, Albariño Ardoan, dastaketa, Bina Roel Galiziarra, Bodega Galiziarra, auzoko lokalean. Hemen, esan behar deu, personaren kopurua mugatu izango da. Ostiralan, bostetarritan, aurrentzako pelikula hemen lokalean, Baiana. Dazazpitan, plazoletan, Jose Mendizabalek girotuta pintxopotea. Larun batean, 12:00, Berazubiko futbol zelaiean, munduko txapel jaurtiketa. Gio, ordu baten, trikipoteoa, auzoko kaletan. Tebeiko ire, tabernak, teketixena, bultaka. 12:00, ordu bitarritan, herri bazkaria. Norberak etxetik aretako bazkaria. 16:00, DJ Jota, Sandoni. 17:00, hemen lokalean, antzerkia, Berazubiko lokalean. Aldane Etxeberria eskutikan. Mujer baska soltera, buska.